Funtzio esponentzialak, i berdin a ber x modukoak dira, non a ez da bat, baten ezberdina da, eta positiboa. A ber, taula egitean, x-en balioa, proposatzen dugun x-en balioa, berretzailean ordezkatzen da. A zenbaki bat izango da, bat ez da izango, ez da bat ber x izango. Esponentziala izan behar baldin badu, hor, mota horretan, hartzen ditugu a. Bat berrekiz ez baizik eta positiboa. Bi berrekiz, iru berrekiz, bat biren berrekiz. Modu horretako funtzioak dira. Eta denak antzeko grafika dute. Adibidez, bi berrekiz positiboa da eta ez da bat. Iru berrekiz positiboa da eta ez da bat. Lau berrekiz, bost iruren zatikia izan daiteke, bost iruren bat baina handiagoa da berrekiz. Iru biren bat koma bost da berrekiz. I berdin e berrekiz. E da matematikan erabiltzen den zenbaki bat, kalkulagailuan daukagun zenbaki bat da, non kalkulagailuari e zenbakia eskatzen baldin badiogu, esaten digu, bi koma zazpi bat, zortzi bi, ba, amartar zenbaki bat da. Oso ezaguna da limiteekin erabiltzen den zenbaki bat delako. Ikusiko dugu. Eta iberdin amar ber ekiz positiboa da eta ez da bat. Alde batetik daude positiboak eta bat baina handiagoak diren balioak. Esponentzialetan oinarria ezin du bat izan. Berretzailean ekiz ordezkatuko dugun balio bat funtzioaren puntuak aurkitzeko. Eta beste aldetik daude oinarria bat baina txikiagoa dutenak. Orduan, oinarria izango da positiboa eta bat balioa ez du hartuko. Funtzio batzuk izango dute oinarria bat baina handiagoa eta beste batzuk bat baina txikiagoa. Hau da, batzuk batetik gorako balioa hartuko duten funtzioak izango dira, oinarria izango dute batetik bat baina handiagoa. Eta beste batzuk izango dira positiboa izanik bat baina txikiagoak dutenak oinarria. Bat biren, bat baina txikiagoa da, baina positiboa da, 0 baina handiagoa, 0 eta bat bitarteko balioak dauzkagu hemen oinarri guztietan. Bat iruren, 0,333, iru bosten, 0,6, bi iruren, 0,6666, bueno, ba, hoiek beste multzo batean sartzen dira. Lehenengoak, bi berrekiz, iru berrekiz, lau berrekiz, iru biren berrekiz, denak antzeko grafikoa dute, eta orain ikusiko dugu nola ateratzen den grafiko hau. Adibide bat. Bi ber x funtzioa landu behar dugu. Eta hasiko gea, zenbaki positiboetatik eta eskubitik ezkerraldera jungo gea, balioak aztertzen. Bi ber amar, berretzailean ordezkatzen da proposatzen den balioak. Eta nola ez dakigun gutxi gora dena ze grafikoa edo nondik hasi, ba, balioak ematen hasiko gea. Bi berra mar kalkulagailu hartu, bi bider, bi bider, bi bider, bi bider, bi amaraldiz, 1024 esaten digu kalkulagailuak dela. Bi ber sortzi, bi bider, bi bider, bi bider, bi sortzi aldiz, zerbait txikisegoa. Sei aldiz, txikisegoa. Lau aldiz, bi bider, bi bider, bi bider, bi, 16 dela badakigu. Denak bali guztiak segidan ez ditugu hartuko, jungo gea saltatuz pixka bat. Bi ber bi lau dela badakigu, bi ber bat, bi. 0, 0ra iritsi gea, erdira, ia ardatzaren gainean gaude, ba ia ardatzarekin ebaki puntua izango duen, funtzionek izango duen ebaki puntua izango da, bi ber 0 bat da, edo zein zenbaki ber 0 da bat. Orduan, funtzio hauek denak 0 bat puntutik pasatuko dira, hau da, i ardatza denak ebakiko dute edo moztuko dute, 0 bat puntuan. Jarraitzen dugu. Minus bat, bi ber minus bat berretzaia negatiboa denean, zenbaki esan nahi du, zenbakia ez dagoela, ez dela dagoen lekuan ez da, baizik eta izendatzailean egon beharko luke. Hau da, bat zati bi, 0,5. Minus bi, bi ber minus bi berretzailean jartzen da, proposatzen den ekisen balioa negatiboa baldin bada, buelta ematen zaio ez da, bat zati bi ber bi, ez da bi ber bi lau, baizik eta da bat lauren. Minus iru, bi ber minus iru da, bat zati bi ber iru, bat zati sortzi. 0,125. Osea, hau da 0,5. 0,25 txikiagoa da. Ikusten duzu balio guztia txikitzen, Hasi gea 1024tik eta beragoatz. Bat, bat biren 0,5 da. Bat lauren 0,25 da. Bat sortziren 0,125 da. Geroz eta txikiagoak erdira goatz, erdibitzen goatz. Esaten denean
Haunditzen da esponentzialmente, esponentzialak, ba, hori esan nahi du, ba, haunditu edo txikitu egiten da, ba, bikoiztuz, edo irukoiztuz, edo boskoiztuz. Minus bost, ba, biber minus bost, hau da, bat zati biber bost, bat hogeita mabiren, oraindik txikiagoa den zenbaki bada. 0 koma, minus amar, biber minus amar, bueno, biber minus amar da bat zati, biber amar, bat zati, 1024, eta hau da, 0,000 bederatzi zazpi. Hau da, oso txikiak egiten ari dira. Eta jarraituko bagenduke balioak ematen, ba, jarraituko genduke soluzioak lortzen 0,000000 modukoak. Kokatzen ditugu puntuak. Eta, klaro, denak ezin dugu hartu zergatik irten egiten dira, ez da, plano honetatik. Baina bai, biber lau hartzen, bueno, biber amar, 1024 zen, biber amar, hemen egongo da puntu hori hor goran. Biber sortzi, bost, berreun eta berrogeita maseire, baita ere goran egongo da. Biber sei, baita ere egongo da, goran irurogeita lau. Biber lau, ba, lau amasei puntutik pasatzen da funtzio. Biber lau amasei aino altuera, ez da? Altuera haundia, baina txikitzen goaz altuerak. Biber iru sortzi da, ez dugu kalkulatu, baina bibider bi sortzi da, orduan iru afisari dagokion ordenatua sortzi da. Biber bi lau da, orduan bi afisari dagokion ordenatua lau da, baina berakagoaz gutxitzen, gutxitzen. Orduan biber bat, bi, biber 0 bat, biber minus bat, bat biren. Biber minus lau, biber minus lau da bat zati amasei, hau da, 0,06 bi bost. Biber minus amar esan dugu bat zati 1024, 0,000 larogeita mazazbi. Eta horrela jungo gineke zenbaki txikiagoak, geroz eta txikiak lortzen eta hemen iritsiko gineke, ba, 0,000000000 bat altuera izatera. Baina, altuera hori ez da inoiz zero egiten, beti zirrisku bat marraztu behar dugu orduan. Hemen, altuerak jungea haunditik txikitzen, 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 altuerak geroz eta txikiagoa jungea lortzen, baina hemen beti lortzen ditugun altuerak dira 0,000 bi, 0,000 bat, 0,000000 bat, 0,000000 bat, baina hor zirrisku bat marraztu behar dugu. Orduan, itxura honetako grafikoa izango genduke. Bueno, funtzio hau, orduan, gorakorra da. Gorakorra edo berakorra ikusteko, beti egiten da, ezkerraldetik eskubialdera. Orduan, poliki, poliki, poliki hasieran, baina gero, esponentzialki, altuerak bikoiztuz, lautik sortzia, amaseia, hogeita amabia, karo, biderbi egiten nahi gea, ez da, i, biderbi, hau da, bi bider, bi ber bat, bi, bi ber bi, bi bider bi, lau, bi ber iru, bi bider bi, bider bi, bider bi, sortzi, bi ber lau, bi bider bi, bider bi, bider bi, amasei, bider bi gehiago, geita amabi, bider bi gehiago, iruro geita lau, bider bi gehiago, azkenean, ba, milioiak eta izugarrizko zenbakiak, izugarrizko altuerak lortuko ginuzteke. Orduan, esponentzialki, altuerak haunditzen doaz iren balioak. Izateremo orduan minus infinitotik infinitorainoko tartea zergatik edo zein x zenbakiak hartu daitezke funtzioan ordezkatu eta puntuak bilatzeko. Orduan grafiko ikusten duzue x atatzaren gainean hartzen dira izateremoaren parte hartzen duten abscisak eta grafikoa doa minus infinitotik infinitoraino. Beti gorakorra da, minus infinitotik infinitorainoko tartean funtzioa gorakorra da. Beti iren balioak positiboak dira. Hemen iren balioa da 0,000000 bat, baina 0 baina handiagoa da. Hemen da iren balioa edo altuera 0,000 hogeita lau, 0,000 laro hogeita mazazpi, 0,06 hogeita bost, bat, bi, lau, sortzi, iren balioak edo fxen balioak beti positiboak dira, 0 baina handiagoak dira. Beste gauza bat, x ardatzaren gainean jartzen geanen eta jotzen degunean x emalioa unditzen batea bi, batetik bia, ze gertatu da altuerarekin, bitik laua pasatu da. Eta bitik irua hartzen degunean, hau da, bi
biber bi lau, biber iru zortzi, biber lau amasei, biber bost hogeita amabi, biber sei hirurogeita lau. Hau da, ekizen baliak haunditzen ditugun neurrian eta infinitoruntz eskubialdera moitzen gean neurrian infinitoruntz ekizen baliak haunditzen, zegertatzen da altuerakin, iren balioekin, funtzioaren balioekin, ba, haunditzen doaz, haunditzen, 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 infinitoraino. Hau da, nik galdetzen detenean, zer gertatzen da LIM, zein da limitea, zein da funtzioaren joera, zer gertatzen da, X ardatzaren gainean jartzen naizenen, eta jotzen detenen infinitoruntz, hau da, X-en balio geroz da hundiagoak hartzen nahi naiz, bi, iru, lau, bost, sei, zer gertatzen da biber X funtzioarekin, biber bi, lau, biber iru, zortzi, biber lau, amasei, biber bost, hogeita amabi, biber sei, iruro, geita lau, ba, iren balioak infinitoruntz doaz. Eta zer gertatzen da X ardatzaren gainean jarri eta minus infinitora moitzen naizenen, ba jartzen naiz X ardatzaren gainean eta moitzen naiz infinitoru, minus infinitoruntz, zer gertatzen da? Ba biber 0 bat, biber minus bat, 0-tik minus batea pasatzen naizenen, minus infinitoruntz noa. Bi ber minus bat, izango da, bat biren 0,5, txikiagoa da bat, baino txikitu egiten da altuera. Bi ber minus lau, 0,06 hogeita bost. Bi ber minus amar 0,000 bederatzi. Bi ber minus ama bi 0,000 bi. Bi ber minus ama hogei, bi ber minus berrogei 0,000 bat. Hau da, iren balioak edo altuerak, edo funtzioaren balioak, zeroruntz doaz. Orduan, zer gertatzen da minus infinitoruz noan neurrian, ba, iren balioak edo funtzioaren balioak zeroruntz doaz. Hau da, zuzen honengana inguratzen ikusten ditugu ez da, puntu hau zuzen honetatik urruti dago, hau gertu xego, gertugo, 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 ba, puntu hauek funtzioaren grafikoa, X ardatzaren gana inguratzen ari da. Hori gertatzen denean, zuzen horri non funtzioa inguratzen ari zaion asintota deitzen zaio. Orduan, funtzionek asintota horizontal bat dauka. Funtzionen asintota horizontala X ardatza da, I berdin 0 zuzena. Orduan, funtzionen izateremoa edo definizioeremoa minus infinito infinito. Gorakorra da, bere izateremo osoan, hau da minus infinito infinito tartean. Zer gertatzen da X ardatzaren gainean jarri eta infinitonuntz moitzen geanen eskubialdera iren balioekin, ba, hemen erantzungo dugu infinitonuntz jotzen dutela funtzioaren edo iren balioak. Orduan, joera edo limitea funtzioarena iren balioak jotzen dute infinitonuntz, X-en balioak haunditzen ditugun neurrian. X-en balioak haunditzen goatzen neurrian, iren balioak batentzat bi. Birentzat, lau, irurentzat, sortzi, lauentzat, amasei, bostentzat, hogeita amabi, seientzat, irurogeita lau. Hau da, iren balioak infinitoruntz doaz. Eta, X ardatzaren gainean jarri eta minus infinitora moitzen naizenen, ze gertatzen da iren balioekin, X ardatzaren gainean jarri eta minus infinitora moitzen naizenen, altuerak, beraka, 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 0,000 bat, zeroruntz doaz. Horregatik, I berdin biber X funtzioak asintota horizontala du. X ardatza, hau da, I berdin 0 zuzena da. I berdin 0 zuzena da. I berdin biber X funtzioaren asintota horizontala. Funtzio esponentzialak. Non, oinarria izango da bat ezberdina, ez da izango bat ber X, esponentziala izan behar baldin bada, izan behar dute berretzailean X eta oinarria izan behar du positiboa eta baten ezberdina. Izan daiteke bat baina handiagoa bi, iru, lau, bost eta izan daiteke 0 eta piko. Hau da, 0 eta bat artean dagoen balio bat. Eta hori da orain aztertu behar ditugun funtzioak. Oinarria 0 eta piko, hau da, 0 eta bat arteko balio bat dutenak. Grafikoa antzekoa izan behar du. Orain funtzioa berakorra da. Izateremoa edo definizioeremoa minus infinito infinito tartea. X ardatzaren gainean jartzen garenean eta ezkerraldera minus infinitora moitzen baldin bagea ikusiko dugu 0-rentzat bat biren ber 0 bat.
bat biren ber minus bat, bi, bat biren ber minus bi, lau, altuerak haunditzen doaz infinitoruntz. Eta eskubi aldera moitzen geanen infinitoruntz, bat biren ber 0, bat, bat biren ber bat, 0,5, bat biren ber bi, 0,5. Geruz altura txikiagoak daude, bi, bat biren ber 6, 0,0, iru bat bi bost. Bat biren ber amar 0,000 bederatzi. Bat biren ber amalau 0,000006. Eta hemen lortuko ginuzteken iren balioak edo altuerak 0,000000000 bat. Hau da, bat balioora ez gea inoiz iristen, horregatik altuera guztien balioak 0 baina gehiago balio dute, baina 0 runtzkoatz. 0 runtzkoatz, zuzen honetara iritsi nahian, ekiz ardatza ikutu nahian, baina ez da inoiz ikutzen, zergatik beti altuera hau, 0,000000 bat, zirrizku txiki bat jarri behar da altuera bat dagoelako hemen. Hasten gara taula aztertzen. Negatiboetatik hasiko gea. Bat biren ber minus amar negatiboa denean buelta ematen zaio oinarriari. Bi ber amar 1024 altuera haundia. Minus zortzi bat biren ber minus zortzi hau da buelta eman. Bi ber zortzi txikisegoa jeste nahi gea 256. Ber minus sei bi ber sei 64 txikiagoa da. Minus lau bi ber lau 16 txikiagoa da. Bi ber minus bi lau. Bi ber minus bat bi. Bi ber 0, bat biren ber 0, bat biren ber 0, bat. Bat biren ber bat, 0,5 gutxigo, eh? Batetik 0,5 jetxigea. Hau da, funtzio hau beraka doa. Iren balioa gerozta txikiagoak egiten ari dira, ezkerraldetik eskubialdea moitzen gean neurrian. Birentzat, bat biren berbi, bat lauren, 0,25 txikitzen. Eh? Erdira, hau da, bitik batea, erdira da. Baten erdia 0,5 da. 0,50ren erdia 0,25 da. Hiru bat biren berriru bat zortziren txikiagoa iren balioa altuera txikitzen doaz. Lau bat biren berlau bat amaseiren 0,0625. Ber sei, ber amar, ber amabi, ber amalau 0,00006 izango litzeke. Orduan, hortik, iren balioak, geroz eta X eskubialdea moitzen gean, iren balioak txikitzen, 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 zeroruntz. Horregatik, bat biren, hau da, oinarria 0 eta bat artean dagoen zenbaki amartar bat edo zatiki bat dagoenean 0,8 ber X, funtzioaren definizio ere moa, minus infinito, infinito, tartea da edo R, zenbaki errealen multzoa, R, da X ardatza osoa. Beherakorra da, ikusten dan bezala, minus infinito, infinito tartean. Iren balioak, hau da, fxen balioak edo iren balioak beti positiboak dira. Zergatik, beti 0,000000 bat izango da, altuera txikiena. Orduan, iren balioak negatiboak ez dira inoiz izango. I berdin 0 zuzena, x ardatza da asintota, funtzioaren asintota horizontala. Zergatik, x-en balioak haunditzen doazen neurrian, iren balioak zeroruntz doaz, zuzen horrengana inguratzen ari dira. Limitea, zer gertatzen da funtzioaren balioekin, iren balioekin, altuerakin, x ardatzaren gainean jarri eta infinitora moitzen gean neurrian, ba, zeroruntz doaz. Eta zer gertatzen da iren balioekin, funtzioen balioekin, x ardatzaren gainean jarri eta minus infinitora moitzen geanean, infinitoruntz doaz, ba begiratu jarri x ardatzaren gainean eta mugitu. X minus batentzat, bi. X minus birentzat, bat biren ber minus bi, lau. Bat biren ber minus iru, zortzi. Bat biren ber minus lau, amasei. Bat biren ber minus, minus bost, hogeita mabi. Bat biren ber minus sei, hirurogeita lau. Hau da, haunditzen, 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 altuera gerozta haundiagoak infinitoruntz. Irudikatu, iber, bat, iberdin, bat koma bost ber ekiz. Hau da, bat koma bost, bat baina handiagoa da, bat baina handiagoa oinarria duten guztiak,
Grafikoa antzekoa dute. Lehen hau biber ekiz aztertu dugu. Ba, hau bat koma bost edo iru biren zatiki modura jartzen baldin badegu, ber ekiz grafiko berdina dauka, oso antzekoa. Gorakorra da, definizio ere moa, minus infinito, infinito tartea da, asintota da, ekiz ardatza iberdin zero zuzena, eta infinitoruz moitzen gehan neurrian, altuerak iren balioak haunditzen infinitoruntz eta minus infinitora mugitzen gean neurrian, altuerak txikitzen, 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 zeroruntz. Funtzioaren grafikoa beti ekisardatzaren gainetik dago eta altuerak ez dira inoiz negatibo izaten. Beti zeroren gainetik daude, beti positibo. Begiratzen ditugu bere balio guztiak kalkulagailuz. Minus amabost, iberdin, irubiren edo bat koma bost ber minus amabost, buelta ematen zaio zatikiari, 0,00, hau da, minus amabost, entzat minus amabost, osea, jarriko bagenduke minus eun, izango litzeke 0,00000, osea, altuera oso txikia izango genduke minus amabostetik hasigea. Eta eskubialdera moitzen gean neurrian, ba, iren balioak haunditzen jungo dira, minus amabirentzat, buelta eman, minus amarrentzat, zatikiari buelta eman, minus zazpirentzat, buelta eman, berretzaia positibo bihurtzen da, minus laurentzat, amasei zati laro geita bat, 0,19, minus birentzat, buelta eman, lau bederatziren, zerorentzat beti edozein zenbaki ber 0 da bat, batentzat iru biren, bat koma bost, berbi baldin bada ekisen balioa ordezkatuko duguna iru biren berbi bederatzi lauren, bost baldin bada iru biren ber bost, amar baldin bada iru biren ber amar, bat koma bost ber amar, bat koma bost ber hogei, orduan esponentzialki iren balioak haunditzen, hasieran poliki, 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 baina gero asko zeta haundiagoak egiten dira, ez da? Orduan, definizio eremua minus infinito infinito tartea da, gorakorra da, zergatik iren balioak, geroz eta haundiagoak dira, beti ezkerraldetik eskubialdera aztertzen da datu hori, asintota horizontala i berdin 0 zuzen, hau da, ekiz ardatza da, zergatik hemen minus infiniton altuerak edo iren balioak zeroruntz doaz, hau da, zuzen horrengana inguratzen ari dira, iberdin zero zuzenarengana inguratzen, inguratzen, inguratzen doaz, eta limitea ekisek infinitoruntz jotzen duenean, hau da, batentzat, bat koma bost, birentzat, bi koma hogeita bost, bostentzat, zazpi koma berrogeita emeretzi, amarrentzat, berrogeita amazazpi, hogeirentzat, iru mila eta irureun eta piko, berrogeientzat, milioia eta piko. Orduan, haunditzen, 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 iren balioak funtzioaren balioak edo altuerak infinitoruz doaz. Eta minus infinitora moitzen aizenen ekiz ardatzaren gainean, ekizen balioak geroz eta minus infinitoruntz hau da txikiagoak egiten diren neurrian, zer gertatzen da iren edo funtzioaren edo altueren balioekin? Ba, zerorentzat bat, minus batentzat, minus birentzat, ba, minus birentzat 0,4, minus laurentzat 0,1, minus zazpirentzat 0,05, minus amarrentzat 0,01, minus amabostentzat 0,002, hau da, 0 runtz doaz, iren edo funtzioaren balioak. Irudikatu, iberdin, lau bosten ber ekiz, funtzio esponentziala, lau bosten, 0,8, bat baina txikiagoa da. Orduan, bi ber ekiz denean, gora egiten dute, egiten du grafikoak. Iru ber ekiz, goraka, lau ber ekiz, gora. Baina bat biren, 0,5, lau bosten, 0,8. Orduan, berakorra da funtzioa. Definizio eremua minus infinito infinito tartea, funtzioa berakorra da, zuz ekiz ardatzaren gana inguratzen, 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 grafikoa edo altuerak txikitzen, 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 eta puntuak baita ere ekiz ardatzaren gana inguratzen, ekiz ardatza edo iberdin 0 zuzena, asintota da. Infinitoruntz ikusten dezue, ba, oain ikusiko ditugu balioak, baina altuera txikiagoa, txikiagoa, gerozta txikiagoa, ekiz haundituala, zeroruntz doaz, iren balioak. Eta minus infinitora moitzen baldin bagea,
minus batentzat, minus birentzat, minus bostentzat, minus amarrentzat, altuerak infinitoruntz. Aztertzen dugu taula. Lau bosten, ber, minus iruroi azten naiz negatiboetatik, ba, balioa oso handia izango da, ez da, eh? Ba, 6 milioi eta piko. Bueno, ba, hori da, enbarkatu, 642.000. Orduan, hori da, minus irurogeientzat, altuera oso handia daukagula. Minus berrogeientzat, ba, 7.000 eta piko. Minus berrogeientzat, txikiagoa. Minus hogeientzat, 86. Minus amarrentzat, 9. Minus bostentzat, 3. Minus birentzat, minus bi. Lau bosten ber minus bi. Buelta eman, bost lauren ber bi. 25.6 kalkulagailuarekin, 1,5 minus birentzat, 1,5. Zerorentzat, bat. Batentzat, izango litzeke, lau bosten, 0,8, batea ez da iristen. Berakagoatz. Birentzat, txikiago arendik, 0,64. Amarrentzat, 0,1. Hogeientzat, 0,01. Berrogeientzat, 0,000 bat. Irurogei hemen egongo litzeke, ezta? Eskubi aldean, ba, altuera oso txikia izango litzeke, 0,000001. Orduan, xen balioak ahonditzen diren neurrian, x hogei denean, berrogei denean, irurogei denean, iren balioak 0 doaz. Definizio eremua minus infinito infinito, tartea, edo r zenbaki erreal guztien multzoa. Funtzioa beti berakorra da, asintota horizontala dauka x ardatza edo y berdin 0 zuzena, eta zein da limitea x-ek infinitora jotzen duenean funtzioarena, lau bosten berrekiz funtzioarena, zein da limitea x-ek infinitora jotzen duenean funtzioarena. Hau da, x ardatzaren gainean jarri, eta balio geroz eta handiagoak berbat, berbi, beriru, berlau, berbost, bersei, berzazpi, zer gertatzen da hor lortzen ditugun i edo altuera guztien balioekin, ba, 0 doaz, geroz eta txikiagoak dira. Zein da limitea x-ek minus infinitoruntz jotzen duenean funtzioarena, zein da funtzioaren limitea x-ek minus infinitora jotzen duenean, ba, ezkerraldera jotzen degunean, hau da, x denean, minus bat, minus bi, minus iru, minus lau, minus bost, minus amar, minus hogei, minus berrogei, minus irurogei, iren balioak erozta handiagoak dira, infinitoruntz doaz.